Ondo usue, gustora? Bai, oso ongi. Azirudiak, politak, Ari gara, ja? Saioaren amaierara gerturatzen, ultratrail hau amaitzen ari da. Hori bai, helmugara iritsi aurretik, beste sorpresatxo bat ere eman nahi dizugu. Ze ondo. Ikusi nahi duzu? Bai. Begira. Kaixo, mi niña, yo sé lo deportista que eres y lo que has luchado este año para conseguir todo lo que has conseguido. Te lo has merecido con mucho esfuerzo y mucho tesón. Te quiero, Macariño. Ánimo por ti. Kaixo, Iseba. Lo mismo que tú has heredado de tu Iseba, a ver si heredo yo de la mía. Desde aquí un Soriana muy grande y el carricasco por todo. Agur, te queremos. Gaur oporreta juntia eta ez diate zerrez esan. Sorpresa. Bai, sorpresa, eharra. Gaina galdetu inoan atzamarita ze eta zuk, eta ze, klaro, orain dela gutxi ikusi un programa bat, eta pentsatu zenuen, behar da niretzat ere ongo da zerbait, eta galdetu diozu eta ez ez. Ez, ondo gordeta zuten. Bai? Ze ondo gordetzen dituzte. Aita ama eta hilo bat txikia ikusi ditugu. Bai, eta jare, nire hilo bat txikia. Zuk egia da, mendian eta korrika eta lasterka ordu asko egiten dituzula. Gaurkoa bukatu genezak eserita mesedez? Bai. Perfecto. Uxue, fraile! Jaun Andreo gaur gure kaixan. Bai. Eta eguna nahi duzunean ere hau zure etxea. Eta esan ez dela, beste ordu zuela korrika eta gora eta bera egin da gero, gaurkoa pake-pakean amaitu behar dugu. Hori bai. Goxo. Gogora zaitezte? Guk hemen segiko dugula, eta zuk ere bai beste aldean. Muxo hondi bat, gau pasa.